Kaixo pilotazale guzti hori, beste urrats bat eman du Euskal pilotak, Kalifornian, San Franciscon hain zuzen ere. Bertan beste kirol batzuk dira ezagunago eta maiteago, baina San Franciscon lehen Euskal pilota txapelketa jokatu da azken egunotan. Bertan, Euskal Herriak partaidetza handia izan du, emakumezkoen gomazko paletan, larruzko paletan eta eskuz binaka izan diren partidatan. Nonbaitetik hasi behar eta az gaitezen gomazko pilotarekin emakumeek jokatutako partiduetatik. Gurekin dugu teknikaria eta hautatzaile lana egin duen Kepa Arroita Jauregi. Eixo, Kepa? Eixo. Bueno, emakumeak palak eskutan dituztela eta espero zen bezala oso maila honeko txapelketa izan da emakumeen artekoa. Bai, nire nintzat guztua geratu naiz, maila ona danak erakutsi dutelako eta batiz bat, esan genke txapelketarik parekatuana bera izan dela, ez? Bai Euskal Herriko bikote biak, bai Venezuela eta bai Mexikarrak maila oso nena ditu dira, semifinalak eura jogatu zituzten leurek, eta gero bai Argentina eta bai Estatu Batuetako bikote eta ondela egoan pelotari honik, neska pare bat, atzelari bia batez be, maila honekoak izan ziren, aurrelariak apur bat gehiago bajatzen ziren eta horregatik ez aukerarik izan semifinaletan sartzeko, baina nik uste dut beste guztiek maila hona erakutsi dela eta aurrerantzean ertain batean desentez maila hobeago izango duenez, mantentzen badira behintzat, mantentzen badira progresioan maila oso honeko txapelketak ikusteko aukera izango garela nazioarteko maila. Lehendabiziko final aurrekoan, Euskal Herriko ordezkariak eta Venezuelakoak izan ziren, Amaia Okariz eta Gaxi Gaiastegik ezin izan zuten 30 iritsi 28 gelditu ziren Estibalitz Barrera eta Ainhoa Bakaikoaren aurka. Partidu estua izan zen, baina batek irabazi behar eta Venezuelakoak aurrera, finalera. Bai, nik uste dut parekotasuna, lehen aitetu den parekotasunaren barruan, hau zela txapelketako partidurik onena. Estua eta bai Euskal pelotariek, bai Gazi eta bai Amaiak, eta bai ere Estibaliz eta Ainhoa Venezuelarrek oso ondo jokatu ebien, baina azkenean baseko zen moduan. Bat edo bestek irabazi beharreben eta hor ikusi dugu Gaziren azken utz batek pelota txokoan mostera oianean titulurako gero borrokan aritze hori emone utziela Venezuelarrei eta gero tituluaren borrokan horriro beste Euskal Herriko bikotaren kontra jokatu den eta hor bai Euskal Herriko bikotean nagusia zen eta txapeldu. Euskal Herriko ordezkariak bigarren final aurrekoan Itxaso Pradera eta Uxue Fernandez izan ziren, aurrean Mexikoko ordezkariak Lourdes Canfer eta Gracie Diaz. Hemen ere borroka gogorra espero zen eta borroka gogor hori etzen izan lehendabiziko tantotik nagusi Euskaldunak oso serio eta oso ondo jokatuta. Bai, oso ondo jokatuta, batez be nik egituko nuke Uxueren lana, eskubiz pelotaka handiak jo zitulako eta Mexikarrei atzelaria Gracie Diazek maila ona erakutsi ban arren, Lourdes Canfer aurrelaria apur bat bajatzen zen eta nik uste dut Uxue eta Itxasok azkenean demostratu dute txapeldun izan direlako, maila on erakutsi dutela txapelketan zehar, oso erregularrak izan direla eta atzean bata joten eta bestea aurrean Itxaso maila biharra erren batean fin ibili dirala eta uste baino desentez errazago aurre finala aurre atal zuten eta gero finala ere eurentzat izan zen, baina Venezuelarrekin estuxa egin izan. Benaren esan behar da Mexikarrek talde oso polita dutela, bederatzean gelditu ziren, baina ez dut uste normaltzat jo behar denik emaitza hau. Ez dut uste normalean nola gelditzek izango, baina hasieratik abantaila hartu eben eta samur atara eben partidua aurrera Itxaso eta Uxue Fernandez Euskal Herriko bikoteak. Beraz, finalak itxura gogorra? Bai, argi dago oso gogorrak izango dira. Gainerako ikantzan bakite zertan lako partidua jolastea, finalak be bai. Eta bueno, guzaiatuk gara gunera juten, lan asko iten,
ikusatu tantoak eta lanera, bestek ez dago. Eta gogorrekin atera ziren kantxara Euskaldunak eta Venezuelakoak. Gogoratu, Estibalitz Barreda eta Inoa Bakaikoa Hego Amerikakoak eta Itxaso Pradera eta Uxue Fernandez Euskal Herrikoak 13 izan ziren, baita 16 ere, baina pixkanaka batipat atzean Uxue Fernandezek egindako lanari esker eta aurrean Itxaso Praderak errematean asmatu zuelako, Euskaldunak pixkanaka eta gutxien ematen zuenean aurrera egin zuten erabat. Bai, partidu hasiera tentsio handiko izan zen eta nahiko parekatua, baina zuk esan zuen, partidu aurrera joan ala, emoten ezeban arren, Venezuelarrak apurtxoa bera etorri ziren, batez ben ikuste dut Euskal Herriko bikoteak bai atzen da bai aurrean beren lana txukun egin balako. Uxue Fernandezek txapelketa osoan erakutsi iban erregulartasun eta kolpea nabari argi utzi iban finalean baite be, Ainhoa Bakaikoa dominatu ineban, eta gero garrantzitu izaten da dominatu ostean tantoak bukatzea, eta horretan nik uste dut Itxaso Praderak oso ondo asmatu ebala, bi hormako desente sartu ebazan, eta ondorixo sortik abantai hartu ebien, eta gero Venezuelarrak ezin izan ben nindik inora abantai hori bajatu, parekatu, eta ondorixoz nik uste Eurape, bai Itxasok eta bai Uxue ikuste dena baino, garaipen samurragoa lortu dela eta Euskal Herriari bigarren garaipena emuntzila lehenengoa gomazko paletako jokamolde horretan. Eta pilota askotan gertatu ohi den bezala protagonista. Euskaldunek pilota takarragoa jarri zuten plazan eta aitzitik aurkariek pilota arinagoa frontenizekoaren antza gehiago zuena. Bai, lehen esan dugu, bezala Uxuek indarra asko deukan eta horrek eureri mesede dituntzan pelota takarra horrekin berak mugitze balako ondoen eta Venezuelarrek ostera eurak normalean frontenizean eta paleta argentinarrean arituta dagozanez beti eurek esaten gonen gehiago pikatzen duen pelota behar izaten dute, gehiago bote handiagoa dauken pelota, arintxiagoa izaten da gainera, bi eratako pelotak egoazan saskian eta azken finean pelota takar horrekin gehiago jogatu zen, Euskaldunek aurre hartu delako eta eurek ustea txentitzen delako pelota horrekin eta txando lehen biak ondo arituaz garaipena lortu duen final handi bat. Hala ere, ez omen zen nahi orduko amaitu. Nire nuke hori izango ez, horre 17 eta 7 jarri 17 eta 8 eta ni pentsatzen non lehen urkako zela partidua, baina azkenen hor bostantu indizkigute eta iazan frontisajo eta ezken duen gugaltzen gutxien ez. Zein izan da razoia zuek hainbesteko aldea lortzeko? Ez dakit ez, guk pelota astu nagoa gendukin eta nik uste pelota horrek egin gehiago iteziela eta nik ere berez pixu gehioko pelotakin normalen gehiago gozatzen dut eta eskerrak pelota hori. Paletaz ere, baina gizonezkoei dagokienean eta narruzko pilotarekin kantxan munduko txapelduna Rodrigo Ledesma hain zuzen ere. Pello Agirre atzelari zuela, goi mailan aritu da txapelketa honetan Mexikoko aurrelaria, Kepa. Ez da mutila handia, baina bai pilotari handia. Bai, oso pilotari txikia, baina erakutsi dau pilota oso bizi erabiltzen dagoela, bai rebesez eta baita eskubiz, abiadura itzela motu dutza pilotari eta txapelketa guztien zider agian finalean bitxien, ez egalako beren baiari bigalemon, baina pilota askar ibili eban eta partidu dena jokatu da. Eta hortxe duzue, Pepe Musia handia ere, Mexikoko federazioko presidentea da eta honek ere jakina bere pilotariei laguntzatxoa eman nahi. Final aurrekoan aurrez aurre izan ziren Mexiko eta Argentina. Batetik Rodrigo Ledesma eta Pello Agirre eta bestetik Gaston Intxausti eta Joseba Bilbao eta Gaston Intxaustik ere oso itxura ona eman du txapelketa honetan. Pilotaria da, baina ez zuen hala ere final aurrekoa aurrera ateratzerik izan.
Ez, baina, nik esango nuke hainbat izen izan direla apur bat destakatu izan ditugunak txapelketa honetan, eta eurutariko bat Gaston Intxausti bere izango litzake, 17 urteko mutila, txapelketa honera arte, Esker Horman apenas jokatu duena, Durangon konzentrazio egin gendunean lehen aldiz hartu eban Larruzko paleta, eta txapelketa honetara entrenamentu batzuk egin bestean etorri da, eta txapelketak aurrera inala maila hobea erakutsi du, eta aurre finaletan egin zuen partidurik onena. Naike galdu, Mexikarren kontra galdu ineben, berak eta Joseba Bilbauk ere, apurka neurri hartu ditzo zan, kantxari, eta partidu ona jokatu egien, ez eutzien Mexikarri irabazi, baina nik uste dut aurrerantzean eta gogotzu lan egin ezkero, batez ere Gaston Intxaustik asko jokatu dezakela, batez be, Larruzko paletan, eta gero aurrerantzan, ikusiko litzeko, palamotzean jokatzen dute, gainera berak Euskal Herria etortzeko gogoa baduko apurat frogatzera, ikusin behar hori egi bihurtzen den, eta orain San Franciscon erakutsi duen maila horri jarraipenik ematen dut. Mexikarreko 35 eta 19 irabazi zuten, eta bigarren final aurrekoan Euskal Herritarrak batetik Ibon Garate eta Tibur Etxeberria, eta Venezuelako ordezkariak bestetik Jorge Barrajo eta Gabriel Reyes. Eta partidu honek aurrekoak bezala ez zuen kolorerik izan. Oso bikote serioa, sendoa osatzen dute Ibon Garatek eta Tibur Etxeberriak. Bi pilotari arras ezberdinak dira, ezberdinago zaila da, batak gaztea da, bestea veteranoa, batak apurtu egiten du eta besteak partiduari eutsi, baina elkarrekin uztarri berean jarrita bikote handia osatzen dute bi hauek. Bai, bikote handia osatu dabe, batez be finalean asko jokatu ebien, baina aurreko partiduetan ere samar ibili zirala kontu izan da, batak eta besteak beren maila erakutsi ebien. Esan behar da, jokamolde horretan, Larruzko paletan, Patxi Fiskarrek, autotzaileak, Navarro eta Tibur Etxeberria eraman zituela titular gisa, Ibon Garate atzelaria izan da, suplente moduan joan San Franciscora, baina lehenengo egunean Inigo Navarro ariketa batzuk egiten ari ginela lesionatu egin izan, eta ondorioz naizta aurrelari postuan Ibon Garatek hartu eban titulartza, eta esan dira Algortakoa oso ondo aritu dela txapleketa guztian zier, oso motibatuta, eta zuk esan duzu, bata genio bizikoa, pelotari ausarta, eta gero hori apur bat Tiburrek daukan esperientziarekin lotuta, txapleketa ona burutuaz gain irabaztea lortu dabe, Mexikarrak menperatuaz, baina aurreko partiduetan, bai Venezuelaren kontra eta ligatxuko aurreko partiduetan neko samur ibili dela esan diteke. Eta hau etxe dituzue, aipaturiko final horretako irudiak Gorriz, Ledesma eta Agirre Txikuri familiakoa da, eta Urdinez, Garate eta Etxeberria. Azeran berdinketak nagusi. Bosna izan ziren, baita 8 ere, 12 ere izan ziren, eta baita 17 ere. Baina, partidu erdidarte gertatu zenak, eta handik aurrera gertatu zenak, ez zuten zerikusirik izan. Partidua gogorren zegoenean, estuen zegoenean, Euskaldunek bolada ikaragarria harrapatu zuten, tantoak bata bestearen atzetik, harrituta munduko txapelduna Ledesma eta Agirre bi hauen jokoarekin, eta aitaren egin orduko, konturatu orduko, finala poltsikoan, garaipena eskutan zuten Euskaldunek. Alde horretatik harrigarria izan zen. Bai, esan duzu moduan, lehenengo hasiera, lehenengo erdia oso parekatu izan zen, bai batzuk eta besteek pelotak oso biziak eta tanto oso politak lortu ebi izan, baina bigarren zati horretan apur bat Ibon Garatek beti be, Tiburrek atzean emontzan segurtasunarekin, partidua bere gain hartu eban, pelota oso gogor astintzen jarraitu eban, eta igual finalean bere maila emonetzeban pelotaria Rodrigo Ledesma bere izan zen, apur bat Tibur Etxeberriak eutzan hasieran, eta gero Ibon Garatek errematea moltzan partiduari. Gainera, naik Rodrigo Ledesmak eta Peio Agirrek Tibur Etxeberria ondo ezagutu, adibidez Ibon Garate ezebien hainbeste ezagutzen, eta pentsatzen bien, igual Ibonek
partidua bere kontra jarriko ebala, urduri jarriko zalako eta etzan hola izan. Jarraitu eban lanean, sendo jautzan pelotari, konfiantza hartu eban, ikusita abantai hartze biela eta ikaragarrizko partidu denez amaitu eban algortago gazteak. Eta badakik itzelesko posa hartu ebala, batez be, posa hartzeko badalako, Rodrigo Ledesma eta Pello Agirrelako bikote sendo bati olako txapelketa garrantzitsu baten gainera irabazte. Bai, irabazi eta nola irabazi, azken emaitza 35 eta 22 izan zen. Eta partiduaren azken txampan oso erabat burumakur Ledesma eta Agirre ikusten zutelako, ezin zutela tantorik amaitu eta eurei tantoa erraz egiten zietela. Hori bai, lana gogotik egin behar izan zuten euskaldunek, espentsa partida erraza izan zenik, eta ez da zalantzarik partida bukatu bezain pronto eskatu zuten errebantxa mexikarrek. Bai, errebantxa eskatua zuten eta printzipioz jokatu egingo da, urtea amaitu orduko eta ikusiko da zer gertatzen da. Hala, Ibon Garatek eta Tibur Etxebarriak erakutsi dabe, euren maila zelako den, Tibur Etxebarriak horrik ustean moduan hainbat tantu egin zituen bi hormakora baitebe, atzean oso seguru aritu zen, hori gehixenon bagenekien, eta horrek Tiburrek moltzan ziurtasunarekin Ibon Garatebe oso txukun, ikusiko gu, erabantxak zer gertatzen da, baina printzipioz dintzat, txapelketa handi honetan, lehenengo euskalpilota txapelketa honetan zagoratizkon, euren maila emon, eta garaipen garrantzitsua lortu Euskal Herriko bikotean. Ez da bai da txikiren bat izan zen, baina orokorran esan behar da kiroltasuna izan dela nagusi San Frantziskon jokatu den txapelketa honetan. Eta hauek, final honek izan zituen azken tantoak, gogor indartsu mexikarrak, baina gogorrago eta indartsuago euskaldunak. Pilota hanketan jarri zion behin eta berriz Garatek Agirreri, Txikuriri, eta hor mina handia egin zion. Bai, horre Rodrigo Ledesma sarritan lekuzkanpo harrapotu zuen Ibon Garatek, eta gero badutzak igual Pello Agirren gandik etorri ziren arren, Rodrigo Ledesma utzitako tarte horrek eragindak gutzak izan ziren. Eta nik uste dut horren erru handia aldeak Ibon Garatek izan zuela, eta gero atzean Rodrigo Ledesmak ziola Tibur Etxebarriari minik egin, edo beto esan Tibur Etxebarriak minik egin beharre bien pelota horretan ongi defendatu zuela. Denetan saiatu ziren mexikarrak pilota aldatu, jokatzeko era aldatu, baina pilotakada honekin amaitu zuen tantoa eta partida Tibur Etxeberria hori jotarrak, 35 eta 22 bigarren txapela euskaldunentzat. Etzen azerre, Patxi Zizkar bera ere, hortxe duzue, eure mutilei zorionak emanez. Eta eskuz, binaka, bikote gazteak aurkeztu zituen Euskal Herriak, eta gazteak bai, baina indartsuak ere izan ziren. Lehendabiziko partidu honetan, Urrutikotxea izan zen aurrelari, nahiz eta gero atzelari ere jokatu behar izan zuen, baina hau aurrean eta atzean denatan moldatzen da bikain. Bai, Mikel Urrutikotxea gaur egun juvenil izanagatik, afizionatuetan be, jokatzeko mailari badeuko, eta esan ginke, San Frantzisko jokatu den jokamolde errazena Euskal Herriko bikotearentzat hausi izan dela. Eskuz badeukan mexikarren jokuaren inguruan dudatxoren bat, bestela emote ban Euskal Herriko hirukoteak, Aitor Mendizabal, Mikel Urrutikotxea eta Jon Landaburuk samur-samar izango duela tituluaren lorpen hori, eta hola txiki izan zen, partidu guztiak oso samur eroa izan aurrera, eta duda hori izan ez, mexikarren kontra bikote sendoena jarri zan jokuan. Mikel Urrutikotxea atzitik gazan be, batez be, Jon Landaburu eskutatik eta justu segielako, sorpresarik, sustekorik gure atzalako, eta azkenean Mikel Urrutikotxea eta aurrean Aitor Mendizabalek, 22 zehar zibil, eta txapelketa guztian zehar, goitik gora agindu egila Euskal Herriko
pelotari gazteek, baina lehen esan duana, nahiz eta gazteak izan, gaur egun hemen afizionatutan be, maila honen aritzeko pelotariak direla esan genke. Jon Landaburuk ere erakutsi du atzelari jokatzeko doai guztiak dituela. Partidu bat jokatu zuen Mikelekin, beste bat Aitor Mendizabelekin, eta bietan ere erraz jokatu zuen arren erakutsi du baduela jokorik onenen artean aritzeko ere. Jalantzi da, pasatzen hori zeko esan duzu moduan, erraz aritu izan da, eta gero erraztasun horrek agian ondinen be pelotari handiago dela ematen dau. Ez gendun ikusi apur bat beste pelotariek agintzen zutenean nola moldatzen zen defentsa lanetan, eta horrek asko esaten du pelotari honenak, baina printzipioz eskutatik eta makalik ibili zela kontuan izan da, partidu oso txukunak egin bazan, Jon Landaburuk hausartu egin zen aurreko kuadroetan deja zeren bat eta egitera, eta inigo pexa barik aritu zen San Franciscon, baina finalean ez egoteko zer hori, erabaki hori izan zen apur bat eskutak ikustu dilako, eta mexikarrak naite veteranoak gero ikusiko goan, veteranoak izan, pelotan jokatzea zer zen basekitelako, eta gainera finalean bertan aurretik jartzea lortu zuten, naite gero Aitor Mendizabalek eta Mikel Botileseak aizeak partidu horretan.